kaixo dan hori, bideo hau grabe dugu azkenengo astietan helarazi doskuzu esan galdera guztiei erantzuna emoteko helburuagaz. Azkenean haurrak kalera urten ahal izango dira? Bai, por fin, umeak kalera urten ahal izango dire, kontutan eduki behar dugu, hau ez dela normalidadera buelta bat, eta benetan neurri honek egiten duena da, umeak dekien behar izan bat asetu. Beraz, azpimarratu gure duguna da, ondino jarraitzen dugula osasun krisialdi bat kudeatzen. Beraz, helburu orokorrekaz bat egin beharko dugu. Zeintzuk dire helburu orokorrak? Alde batetik, birusaren edo gaixotasun honen zabalkundea ekidin behar dugu, eta beste alde batetik pertsona vulnerableenak edo zaurgarrienak babestu behar dugu. Orduan, umeen urteera honek bebai, hori betetu egin behar dugu. Udal honek hori betetuteko, hau da, birusa edo kontagioak, birusa kontagio barik mantentzeko eta beste alde batetik herritar zaurgarrienak babesteko, erabaki batzuk hartzen hasi da. Orduan, badakigu umeak urten eta ostean kirola baimenduko dutela, nagusien paseoak baimenduko direla, orduan pentsetan dugu importanta dela udal moduan kriterio zehatz bat definitzea. Zein da definitu dugun kriterio hau? Aglomerazioak edo herritarrak taldean urtetzea ekidin behar dugunez, udal honek proposatzen duena edo gomendatzen duena da herritar bakoitzak bere auzoan urtetea eta egitea egin beharreko bai kirola, paseoak hori datorrenean eta gaur egun umeak espazio horretan mugidutea. Zer lortzen dugu honegaz? Azkenean herrigunea desataskatzen dugu, herrigunea jendez hustu egiten dugu eta beste alde batetik herritarrak dispersatu egiten gara gure auzoatan. Gainera, kontutan izan behar dugu, umeak gaur egunean behar duten urteera osasuntsu bat izan behar dela. Bakiok badauka bere lurraldean naturagaz konexioa eukiteko aukera, kirola umeak egiteko aukera, beraz, aprobetxatu dezagun bakioko lurraldea eta benetan dispersatu gaitezen lurralde guztian zehar, ezta? Zehaztu baldira zeintzuk dira umeak kalera ateratzeko neurriak? Naiz eta informazio asko filtredan, bai medio eta komunikabide desberdinetan, ondino dekretua, estatuko gobernuak dekretua publike arte, ez dakigu zehaztasunez zeintzuk izango diren neurrizek. Egize da, emoten duela, alde batetik guraso bakar bategaz urten ahal izango direla umeak, beste alde batetik ordubeteko paseoak izango direla, hori nahiko argi dauela emoten dugu, baina beste neurri zehatzak jakitzeko itxaronen beharko dugu. Egize da bai, espazio publikoak, parkeak, plazak eta kirolguneak erabiltzea debekatuta egongo dela, baina egie da lasaitasuna transmitidu gure dugule, ze udalak neurri horrek jakin bezain pronto, publiko egingo duguz bando baten bitartez. Nola bizi duzue egoera hau udaletxean? Ardura handiz bizi dugu. Alde batetik, pertsona bakoitzak errealitate pertsonal bat bizi dugulako gure inguruan, baina ganera badakigulako herritar asko sufritzen dagoela, ez? Alde batetik, naiz eta bakizo, pandemia edo osasun larrialdia nahiko lasai bizitzen ari garen, 6 konfirmatu bakarrik dekoguzelako gaixorik, badakigu 6 pertsona horrek sufritzen dauzela, badakigu euren familiak sufritzen dauzela, badakigu jende asko sintomakaz dauela, eta naiz eta positibo ez emon, sufritzen dauela, eta ganera badakigu bakion bizidan jente askok, beste herri batzuetan dekiezen lagun, eta familiarrak galtzen dauzela, ez? Beraz honek
momentu hau ardura handiz bizitzea eragiten deu. Gero, udaletxeari dagokizonez, udaletxea egize da tramite administratibo guztizek etendadeko guzela, orduen horrek esan gureko leke lotute gauzela, baina realitatea beste bat da. Segaitik, udala egokitu behar izan dugulako, gaur egun gizarteak dekozan behar izan berezi horrek erantzuten jartzera, ez? Zer neurri hartu ditu udalak? Lehenengo osasun larrialdian dekretesanetik, lehenengo hastietan, gure lehentasuna izan zen, batez behar izan sozialak identifikatzea eta horreri erantzutea. Orduan hor dekogu, 70 urtetik gorakoakaz egiten gauzen lanketa, laguntza sare bat sortu dugu eta laguntza sare horren bitartez erantzuna emoten gabiz euren behar izaneri. Bai, telefonoz deitzen eta baita euren behar izanak asetzen errekadu bitartez edo dana dalakoaren bitartez. Bestalde batetik, herriko egoitzagaz harremanetan jarri gara, asteroko harreman bat eukiten gabiz, eukinalde hori esan behar izaneri erantzuteko. Bestalde batetik, eskoliegaz bai hasi dugu harremana, batez be, internet arazoak deki esan umieri, udaletik arazo hori konpondu ahal izeteko. Eta orain gabiz, diseinatzen, batez be, negozioi, herriko negozioi begirako laguntza ezberdinak, ez? Orain toketan dasku apurbet, egoera ekonomikoari aurre egiteko, plan bat diseinatzea. Eta batez be, hor zentreko gara, bai negozioi bideratutako laguntzak publikatzen, boltsa bat sortzen, eta baita, badakigunez, langile asko, herritarra dana, txarto pasetan dauela, eta txarto paseko deuena, bai gure dugu bai, boltsa bat atara, eta hori diseinatzen gabiz, herritar horreri bai, behar izan horreri erantzuna ahal izateko. Nolakoa da herritarron erantzuna? Nik esango neke, herritarren erantzuna txapelak entzeko modukoa izaten dauela, ezta? Beste urte batzutan bai, txarto pase izan dugunean, atara dugun elkartasun muskulo hori ataraten gauzela pentsetan dut. Eta uste dut, herritarren kontribuzioa maila desberdinetan izaten ari dala, ez? Alde batetik, hor dekogu egunero etxien lotuti erabaki deuen herritarra. Egize da, 6 kasu bakarrik badekoguz, sosegaiti dala. Eta da, herritarrak etxean gelditzen gauzelako. Bestalde batetik, laguntza sarean eukidogun erantzune. Bestalde batetik, desinfekzio materiala behar izan dugunean, herritarrak hor egon dire hori eskaintzeko. Eta bestalde batetik, orain, martxan ipini dugu bai, laster, informazio gisa emongo dugu, baina udala badabil maskarilla erabilgarriak egiten, udala estabil egiten, herritarrak dabiz egiten, emakumeak dabiz egiten, ezta? Eta hori bai, elkartasun muskulo honen barruan sartzen da. Beraz, ni pentsetan dut, herri hau erantzuten dauela, eta herri honen jarrera salbuespen, hori danok onartu behar dugulako, salbuespenak beti egongo direla, baina nik uste dut, eta holan dinoe bai municipalak, eta holan esateko esan dozkue, herri honen jarrera izeten dauela eredugarria. Eta uste dut, horregaz lotu behar garela. Nola dator uda? Egize da, galdera hori erantzuteko ondino oso goizeti dala, uda, badakigu danok berez izango dala, eta udala badabil lanien, eszenario desberdinak diseinatzen, hartu beharreko erabakizek, alik eta denpora gehienez hartu al izetako, baina berez izango da. Orain arte moduen, osasun larrialdi honetan sartu ginenetik, ibili gara agenda kulturala, online zerbitzuen bitartez, martxan ipinten. Ez dakigu uda, zelan datorren, ez dakigu hondartza zabalik egongo dan. Ondino, galdera asko airean dauz, baina bai uste dugu, gitxika joango garela informazio hau eukiten, eta
kudeatze modelo bat edo martxan ipinten. Orden, hori dekogunean, informazio guztize herrizeren eskuetan itxiko dugu, eta joango gara badanon artien erabaki desberdinek hartuten. Bukatzeko, eskerrak gure dotzi da zemon gaur egunien esentzialak diren edo deitzen dakien langile guzti horreri, benetan etxien egon garenien, bestiok etxien egon garenien, hor egon direlako, euren bizize arriskuen ipinten egon direlako, eta ondino bere dauselako eta egongo direlako, ezta? Bestalde batetik argi dekogu, mendik urtetako, egoera honetatik urtetako asko sufriduko dugule, jende askok asko sufriduko duela, eta animo mesua bebai zabaldu gureko neke eta baita esperantzarako mesua bebai. Erronka honeri danok batera eutxi behar dotzegu, komunidade osasuntzu bat eta indartsu bat behar dugu, danok gara beharrezkoak, eta gogoratu udala hor egongo dala, pertsonen beharrizanak erdian jartzen eta komunidadea hau eusten. Animoa dan hori eta eskerrik asko.